hortze mugak zabaldu du itsasoa. Sormenez busti ingurua. Sormenez gorpuztu olatua. Forma eman eta desegin. Forma eman eta berregin. Ikusleak bere egingo du gerora sentikortasunez. Ikusmira zabaletik begirada zorrotzera. Hartu eta eman. Sortzailearen pentsamendutik hartzailearenera. Eskutik eskura. Forma eman eta desegin. Forma eman eta berregin. Harremanean. Hartu emanean. Eta horrekin bide horiek landuz, nik uste dut bideratu dugula jendea artea oso hurbiletik ikustea. Eta ez hain urruti eta hain elitista askok uste duten bezala. Erretaula hau da Gipuzkoan Jeronimo de Larrearen lanen artean osorik gordetzen den bakarra. Berak 13-14 bat erretaula egin zituen bere garaian, 16. mendearen ondarrean eta 17. mendearen hasieran, baina horiek sakabanatu, galdu, ez dira gorde. Erromanismoa esaten zaio, imitatzen duelako edo jasotzen duelako Miguel Angelen eskulturaren inguruko miresmena. Lortu dugula uste dut, elkarrizketa bat garai hartako belaunaldiak eta oraingoen artean. Azken ahalegin honetan Pagoartek erakutsi duen ahalmena, jende oso anitza eta oso lan desberdinak elkartzeko, xede honen inguruan gogoa ematen du bide hortan jarraitzeko. Hemendik ikusiko duguean ere volumenak nola gelditzen diren, eta gero zizo toketatzen ditugu pixkat gehiago. Oain kenduta daukazu dugu. Orain kenduta daukatea. Naizu sartzea. Edo jungotza ez duk sartzen gutxinaka igual? Bai, baina honik zuria ja hola hauzen dut. Bale, bai utzi jarrita, probatuko dugu. Lehenengo probatuko dugu utzita eta gero hurrengoan probatzen dugu zuki gotzen gutxi gora bera. Bale, banoa. Aldare erromanistatik aldaera garaikidera. Gorputz bakarrera. Forma berriak sortuz, ukituz, sentituz, askatuz. Tutuen akordetatik, doinu berriak jotzera. Batzuen eskutik, denon eskura. Etorkizunera. Eskultorea beak oso proiektuan sartu dira hasieratik eta oso bertan izan dira, proiektuaretik oso bertan izan dira. Eta gertatu da ere, kasu berezi xamar bat, eskultorea beak egon direla erakusketak zaintzen. Txandaka eta hola inplikatu dira jendearekin eta bere obra azaldu dute, bere presentziarekin, baina baita ere bestiena ere. Eta gero, nik Oiartzunen jaiua, nik nire emozioa beti jaiua izan du dira Oiartzungo ibaian. Eta jakintzia Oiartzunen bertan egingoetela da erakusketa bat, hasteko ja izan duzan kriston emozioa netzako.
Ikuislegoa oso garrantzitsua da, gauza guztietan, baina artean zesanik ez, asko zaindu beharra den gauza bada, errestu egin behar zaio, eta hori nik uste dut erakusketa hauekin Euskal Eskultura Bizirik proiektu honetan lortu dela. Eskulturak ikusteko modu asko daude, eta jendeak bakoitzak bere eskubidea dauka nahi duna esateko eta nahi duna sentitzeko, baina momentu hori da importantea, ez pasa eskulturaren onduan nola pasa eta ikusi pixkat baizik gelditu eta zerbait esan. Ja, horrekin ja helburua beteta dago, zeren atzian eskultore bat dago eta komunikazio bat tenbila dabil bere lanarekin. Orduan, klaro, erantzunak izan ditezke, eskultoreak beak sortu nahi ditunak edo ikuslea bururatzen zaiona, eta ondokoa izaten dio, hau zea, hau nire zakurrai bat jarri buztanian eta honek hau pintatzeik eta, horrez? Horako kasu asko daude, baina baita ere, antzekotasuna bilatu nahi dienean, edo materialari kaso egiten zaionean, edo testurak ere zeintzu dian, eta horako elkarrizketak sortzen dira. Eta hori da interesantea, gehatzea, momentu bat behintzat, eta saiatzea eskulturaren barruan sartzen. Begiz, ikumenez, entzunez, joaz, edo besteik gabe, beste albokoarekin komentatuz. Dagoena berpiztu. Zutitu. Alez ale, harriz harri. Begiradei solasean aritu. Espresioa bere forma guztietan, aldakor, tente, baina auskor. Behin betikotik, behin behinekora. Errespetuz. Haizeak ekarri bezala eramango du. Arnasari utzi eta gelditze bat. Une bat. Kontakizun bat. Jolas bat. Sortu, sentitu, eraldatu eta desagertu. Naturaren oreka.